nik esan poza handia dela eta aldi berean ohore handia Javier Calzacortaren obra nauzi hau argitaratu izana. El romancero vasco constituye la joya de más valor de nuestra literatura. Ezin da garbiago esan, gure euskal baladek ahozko literaturako gaina eta bikaina osatzen dute. Labairu egonda begiak dituela batetik hizkuntza kontuetan dihardut, tradizio idatziari, zaharrari eta modernoari, eta ahozkotasunari bentanak edegita. Zaila handi bat, esate baterako, erlijiosoak dira, balada erlijiosoak. Esate baterako, zain nazioaren bizitza, pasioa, Jesusen jaiotzakoak gitxi, eta Arantzazuko eta Arrateko baladak, askotan ez da erreza jakiten zer esaten den baladan. Zeru altuan agertuten da izar bat bakarrik ez da, lagunak dauko salbotik. 7 aingeru alboan dauko 8. gaixorik, 7 mediko ekarri dutziez bakotxa bere aldetik.